Kaixo, gaur ikusiko ditugu nola egiten dian aurkibide automatikoak LibreOffice Writer programarekin. Ados, horretarako ikusiko duguna da nola erabiltzen dugun erraminta hori eta baita ere nola pertsonalizatu edo nola aldatu zenbait gauza, defektuz, berez programak ekartzen dituenak. Vale? Orduan, lehenbiziko gauza, hementxe daukagu dokumentu bat, sortuta espreski hau esplikatzeko, non estilok aplikatu dituten. Bai? Hemen daukagu estilo lehen itxia jarrita dokumentuko testuari, testuak ikusten da, ez daukala inolako zentzuikan eta ez ezerre, baina ikusten dugu nola dokumentu bat hasi daiteken hementxe bertan, bai? Lehenbiziko horri aldean, lago sarrera, bigarrengo atal bat froga, eta gero dauzkat bi punto bat azpi atal batzuk, baina bai daude, lehenengo izenburuarekin, lehenengo izenburua estiloarekin baldin badago hau, hemengoren ikusten dena, gero beste hau, dago bigarren estiloarekin. Bai, azpi atal batzuk egin ditugu. Bai, bi punto bat eta bi punto bi. Eta bestela dituzkagu, bat, bi eta hiru puntuak. Eta beste guztia dago estilo lehen itxiak. Hau guzti hartzen baldin badegu, dokumentu bat da 10 orrialdetakoa, hartzen dugu hemengo hau, orain 11 dira, lehenbiziko orrialdean jarriko duguna da aurkibide automatiko bat. Guten gara honagora, eta esaten diogu beste zer aldatu gabe, eta hau defektuz sopuratzen da horrela egongo dala ekipo guztietan, aurkibidea indizea edo bigografia, eta beste hizkuntzan da alakua. Aukeratzen dugu, eta beste zer esan gabe, jarri ezakaguna da, edukin aurkibidea agertu barren goien, nahi usten ze gehiago jartzea aurkibidea. Beste gabe. Esaten diogu, hau dena usten dugu dagoen bezala, fitxetan ez dugu ezer aldatzen, nahi dugu. Fondo aldatuko jo, bira. Zoz egiteatikan horrengoan. Ados, eta ikusten dugu nola aurkibidea atatzen dugu. Aurkibideak identifikatu ditu, lehenen ezkerraldean jarri ditu bat izenburua estiloarekin dauden elementuak, eta ikusten duzu kontrol eta klik ite baldin badula puntu horretara juten dela. Eta beste azpiatal hauek jarri ditu pixka bat barrurago. Eta hauek dira, erabilita hemengo formato, hau da, sistemak dauzkanak berez, hemengo estilo hauek ezer gehiago aldatu gabe. Hemen hierarkia bat sortuta dago. Sistemak jabadaki zertarako erabiltzen dien estilo hauetako bakoitza, eta aurre definitua dauka nola agertu behar duten hauek guztik dokumentuan eta nola interpretatu behar ditun zeak. Hau zetik agertu da. Eta nola interpretatu behar ditun sistemak. Ez da gizatik agertu da noixe. Horrela daukagu, hau guztia, nik uste ulertzen dela dena nola di joan. Eta orduan ikusten da, aurkibide bat sortzea eta aldatzea nola zerrexea dan. Adibidez, ikusten dugu, bigarren orrialdean daudela bai sarrera eta froga. Eta nik hartzen baldin badet, froga hau, eta mugitzen baldin badet, salto de pagina batekin edo, orrialde jauzi batekin, pasatzen baldin badegu, 3. orrialdera, nola, hemen ez den automatikokia ere gertatu, baina eguneratzen baldin badegu, ikusten dugu nola jarri den 3. orrialdean. Orduan, elementuak beak identifikatzen ditu, eta nahiz eta gero guk mugitu, eguneratzeakoan aurkibidea modu erraz batean eta oso komodo eguneratuko digu aurkibidea. Aurkibideak eskuz jartzea oso gogorra litzateke, batez ere dokumentu oso luzeetan. Aldaketa batek sort diezazuke kriston aldrebeskeri bat. Orduan, hau da moduik sinplena egiteko aurkibide automatiko bat. Horrek esan nahi du, hau bakarrik egin ditekela? Ez. Eta gauza batzuk kontrolatu ditzazkegu bestera batea jarrita. Imaginatu, dauzkagun aurkibide honetan agertzen dian lehenengo izenburu daukaten estilo hauek, ez diela estilo horikin egiten, baizik eta sortuko ditugu estilo pertsonalizatu batzuk. Bat izango da, adibidez, denak egongo dira igual loma estiloakin. Hau izango, 150, 150, eta laranjaz, eta antolatzailean hemen, askotan esaten dut, ez eredatzen baldin badugu azkenean berdin funtzionatuko du, baina eredatu gabe, dokumentu baten jartzen baldin baditugu gauzak, ikusiko dugu nola kontrolatu dezakegun gero
aurkibidean estiloiek sartzea edo ez, bale? Hemen ez dugu ezer eredatzen. Kago hemen guztia, ados. Ai, ze gustatu hau aldatu, ez diot jarri beste izenikan. Antolatzailean izen gabea bat jarri dut. Bira, bat bakarrikan dituko dut. Dalako lehenengo mailako aurkibidekoa. Bat A. Hau, bat aurkibidea. Bale? Ados. Beste bat sortuko dugu. Baita ere, ez daukana inolako ere dazikan. Bi hau. Letra tipo izango da loma ere bai. Hau izango da 18koa. Vale. Obliques, lodia jarriko dugu. Eta karakter efektutan hau izango da naranja, baina igual izango da naranja bi, pixkatar gixoa. Aplikatu, ados. Hemen dazkagu bi estiloak. Horrela jarri genezake beste pila bat eginez, bale? Baina, bueno, horrela bakarrikan utziko dugu. Lehenengo aurkibidea da hau. Hau da lehenengo aurkibidekoa ere bai. Hau da bigarrenekoa. Hau ere da bigarrenekoa. Eta hau da lehenengokoa. Ez zait gustatu, ze pixka gelitu dira handiagoak bigarren mailakoak lehenengo mailakoak baino. Eta hori ingo detena da hau pixka bat gehiago handitu. Letra tipoan jarriko dugu. Horrela. Ba, guendikan da gehiago ingo dugu. Gatu. Horrela. Hala. Eta igual aldatu eta baita ere jarriko dugu. Hola. Bueno, daukagu dokumentua ja aldatuta. Eta estilo hauek, ba, ez dia eredatuta eta orduan ez daki sistemak ze motako dian dira, ba, hemengo estilo lehen itxe bezala. Beraz, elituzke eguneratzeakoan hau, hemen ez litzateke zera gartu barko, eta horrela gertatzen da, bale? Orduan, nola sartu ditzazket bi estilo hauek modu kontrolatu baten aurkibidearen barrun. Oso horreza da. Esan bertzeiona da, egin nezake berriro hasiratikan aurkibidea, baina esan bertzeiona da, sortu beharrean eskematikan nahi ditugula erabili estilo konkretu batzuk egiteko aurkibidea. Orduan esate bali dugu, bat aur nahi degula lehenengo mailan eta bi aur nahi degula bigarren mailan, ados, hemen ja lortu dugu aurreko efektu berdina. Eta egin ditugu denak modu kontrolatu batean. Vale? Ja bitxikeri bezala eta pixka bat hobetzeko aurkibide hau ere editatu daiteke. Nola editatu daiteke? Ba, bere barruan ere, figatzen bat zeate, ditu estilo konkretatzuk hemen agertzen da, bat aurkibide dagoela hemen dagoela bi aurkibidea, hau dela aurkibidearen izenburu estiloa, hauek denak banan ere aldatu daitezke. Egin dezakeguna da editatu eta esan dezakegu ez babesteko eta orduan guk eskuz den aldatu, edo editatu ditzazkegu maila bakoitzean dagoen elementuaren estiloa, bale? Egin dezakegu sortu estilo bat berria, adibidez, nahi ditut hemengo hauek hasirakoak izatea ilunxiagoak, sortuko detena da beste estilo bat, hartzen dugu hemen hau ere loma izango da, jarriko dugu 15ko lodira eta jarriko ditugu urdin ilun batekin. Ez da guain, hau ez da estilo eta zer kolore kombinazio poliak egiten hain. Hain izena bakarrikan da esplikatzen nola egiten dian kontzeptu bakoitza. Gero ondo egitea eta gustoz egitea beste kontu bada. Horren aplikatzen diogu hau eta sortzen dugu hemen ez dugu esaten ezeren eredazioa danikan eta dituko diot adibidez ez dakit aurkibiderako lehenengo maila. Hola, izen luze bat gero ikusi dezagun arrez. Ados, ikusten duzu hau, ba lehenengo mailako ID, egiten dugu hemen editatu, esate dugu begira, hemen lehenengo mailan, lehenengo aurkibidea estilo erabili barren, erabiliko dugu
estilo hau. Paz. Eta jartzen dugunean hau horrela, hori, lehenengo mailako guztiak aldatu dira estilo honetara. Bale, eta horrela pertsonalizatu dezakegu ikeragarri aurkibide automatiko hau ere bai. Atzeko kolorea ikusi dugun bezala egin daiteke irudi bat jarri. Gauza asko egin daitezke, baino funtsa ikusi dugun guztian dago, bale? Eta horiek dira menperatu behar dian kontzeptuak. Horiekin gero jolastu egiten da, baina kontzeptu orokorrak horietxek dira. Ados? Ba, bueno, horrekin utziko dugu, zeia bestela asko luzatzen ari da hemengo bideoa, eta nik supatzen dut horrekin ulertu dela eta argi gelditu dela nola erabili aurkibide automatikoak. Gero arte!